Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Ibaitzabaleko uretan gaur Santurtziko bandera jokoan 40. edizioa dugu, gizonentzat eta emakumeentzat Euskotren Ligaren 8. edizioa. Eta ontziak ari dira gora eta bera prestaketa lanak egiten, eta ez da giro, Ibaitzabaleko urak nahasiak eta lanak izango dituzte arraunlariek besteak beste, haizeak indar desentekin astintzen duelako estropada eremu osoa. Erdikaldetik adibidez, izugarrizko indarra hartzen du, 25 kilometrotik gorako abiadura badu, eta 20 bera ez da jetxi, eta seguruenik honetzen markatuko du gaurko estropada. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztainazpi, arratsaldeon. Baita zure ere, Mikel. Espero genuen haize pixka bat, baina ez horren bestekoa, ez da? Alakorik zeuk esan duzu orantxe bertan ez dela giro, eta nik behintzat hemen Ibaizabaleko pare hau gutxitan bezain gogorra ikusten dut arraunerako. Benetan estropada gogorra izango da. Arraunlarientzat zergatik une honetan korronteak alde batetik tiratzen duelako, indarrak ero eta txikiago izango du, baina haizeak orain erabat beste aldera jotzen du, eta iruditzen zait, gaur baldintzak oso gogorrak izango ditugula, eta gainera badakigu estropada eremu eraberritu bat, bi luze ia 7 minutukoak egin beharko dituztela gizonek, Euskotren Ligako traineruek 4 luze, eta iruditzen zait jokatzeko oso gogorra, ikusteko berriro ere arrauzaleontzat albiste honak zoragarri izan daitekelako gaurkoa. Ikusgarria benetan, zalantzari gabe, garai bateko estropada eremua errekuperatzea erabaki dute, Santurtzi arraunekartekoek eta Teka Ligako arduradunek oneritzia eman diote, eta hor moldatuko dira gaur traineruak lehenengoz, emakumeak eta gero gizonak. Eta goazen Sara Gandara lankidea agurtzera. Arratsaldeon Sara, konta eguzu nola aurkitu dituzun kirolaria gaur Santurtzi aldeko kai horretan, aurrera. Baita zuri ere, Mikel, Ibon. Sara Gandara ni bintzak aldu egin dut, zuk ere bai, Nik ere bai, ez bueno, dutuen Sara. Arazotxeren bat izan dugu, haize kolperen bat behar bada, eta zuek esango duzue pres baldin bada aurrera, eta bestela bagoaz gu lehen bailen gure komentarista postura, eta bere ala hasiko gara kontakizunarekin. Hain zuzen, 6etan hasiko direlako, eta emakumeek hor izango dutelako lehenengo erronka. Hori da, eta oraintxe ikusten dugu, Mikel, begira, Horre, ibaietan, eta esango nuke, ibaietan bakarrik, azaltzen diren zorronbilo motak ikusiko ditugula gaur. Iñaki Goikoetxe alegitarrako patroiak, ona etorri garenean, eta horrela esan digu. Oso txarto dago, oso txarto. Batetik, korrontea, bestetik haizea handia, 7 eta 25 inguruan izango da itsasbera. Normalean, orduan haize aldaketak ere, orduan egiten dira, eta bitarte horretan nik urrengo ordu terdian ez dut aurrikusten, haizeak gora egingo duenik normalena lehuntzera egitea izango litzateke. Horixe giro klase honekin, eta hemen horixe izaten da, baina batetik gaur txarra dago, eta ikusi abra hankanpoan, itsaso berdea aipatzen dugu askotan, itsasoan kanpoan ere oso errea dago. Anen momentroaren datoa, hor zuzenean, 23, 24 kilometroko abiadura, eta hor uretatik ikusita estropada eremua nahasia dago, Ibon. Oso nahasia, eta pentsatzen dut orain batez ere patroi eta entrenatzaileen ganbara eta adimena ere horrela egongo dela, alegia. Bueno, gaur hemen Ibaizabalen ze bide egin, nondi joan, korronteak saiesteko batetik, bestetik aprobetxatzeko, esan dugu garai batean nerbion sari nagusia hementxe jokatzen zela, bi luze motz egin beharko dituzte gizonezkoek, eta bi luze oso luze, 7 minutu ingurukoak, pentsa, 7 minutu horietan, edo 14 minutu horietan, hobeto esan da, batetik joan edo bestetik joan, gaur alde haundiak, keragarriak. Bueno, gogora dezagun Euskotren bandera dugula jokoan, ligako 9. jardunaldia, guztira 14 dira emakumeentzat, eta zelkapenean Orio, liderra da, lider oso sendoa, eta 11 puntu ditu, 6 garaipen lortu eta gero, 6 bandera, beste jardunaldi batean ere, Koruñako lehenengoan ere izan ziren azkarrenak, baina bandera bakarra. Eta 6 hoien atzetik, arraunlagunakek bandera badu, 25 puntu, Donostiarrak 13, eta Hondarribia 11 punturekin dugu. Eta patroien zelkapenean, emakumeen artean, Adet Agirre, Oriotarren patroia da buruan, 19 puntu ditu, hor da, Euskotren Ligari dagokion elastikoan baita ere,
buruan, Andrea Astudillo 12, Nerea Perezek 9, Inder Paredesek 2, eta bere alaziko dira emakumeak, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Donostia Raun Lagunak, laugarrenetik Orillo, oazen Zaragandara agurtzera, ea oraingo honetan suerte gehiago dugun, teknologiarekin aurrera Zara. Baia horrela den, arratsalde on berriro Mikel Ibon ikusentzule, ez dakit entzungo duzuen, baina egia da, zeuek aipatu bezala, oso ondo aipatu duzuen bezala, giroa nahasita dago erabat. Euri pitin bat badaukagu haizea, ikuste duzuenez ere bai, arraunerako baldintza oso gogorrak, eta kezka puntu batekin aurkitu ditut lehenago arraunlariak, izan ere estropada eremu hau berezia da oso, neskeko baino ziaboga gehiago eman beharko dituzte, eta horrek esan bezala kezka puntu bat sortu du. Geroxeako entzungo ditugu eurek esandako hitzak, eta uretatik beti bezala elkarrizketak naiz eta gaur, zail egongo den benetan, batzokin eta bestekin hitz egiteko edo nolare, hitza eskatuko dizut, Mikel. Ederki Zara, animo, ez dago ez... oso eroso jarduteko modukoa, baina uste dut behar bada arratsaldea aurrera doan neurrian Ibon izan dezakegula aldaketatxo bat, eta kasu hontan leuntze aldera. Aurrez grabatutako irudiak eta estropaderemo ikusita gero ere joera batzuk pestaina jartzen eta neurriak hartzen, eta batzuk patroiak era batera pentsatuta zituzten rotazioak eta aldatzen eta egokitzen eremua ikusi eta gero Ibon. Hor argi eta garbi ikusi dugu Iñaki Irrasti, Ondarrotarren entrenatzailea, toleteak moitzen, 2 tolete ere bai aldi berean. Eta hori da, bueno, bazken orduan estropalariren bat aldatu edo erabaki duelako, neurriak pixka bat moldatzea baldintzetara. Bueno, bien bitartean posik ikusi ditugu Galiziarrak besteak beste, Galiziako txapelketa irabazi zuelako Kabok gizonezkoen lehian, 9. aldiz, Ares, Meira eta Tiranen aurretik. Eta emakumeetan Mekos Koruxo nagusitu zen, eta 2. Ribeira, eta 3. Kabo, 4. Tirangero. Hori Galiziako txapelketa, Santiago egunean jokatutakoa, gainera Boiron, Kabokoen estropada eremuan. Bueno, epaileak hor dira, beste albiste bat gaur, semaforoak ipini eta kendu egingo dituztela. Hau da, hor bertatik pasa behar direnez gero gizonak, haien irteraren ostean, semaforoak kendu egingo dituzte, oztopo izan ez daitezen, eta horretarako prest ikusten ditugu, eta astear da emakumeen lehia. Haizeak zenbat iratzen duen, une honetan gorantz. Eta tankera segituen hartuko diogu, estropada eremuari. Semaforoa keinukaria da, mugitu egin dute, horregaitik zailtasun gehiago dituzte gure kamarariek, eta baita marinelek ere noski, hor barruan ari direnak. Eta bueno, semaforo keinukaria, bandera txuria, semafora gorri, berdea orai! Hasi da jaun Andreok estropada, eta emakumeentzat, hemendik igerileku paretik, Portugaleteko igerileku paretik hasi eta Bizkaia kolgante zubiaren azpikaldetik pasa, eta nolabait klasikoa, azken urte hauetan klasikoa bihurtu den irtera eta helmuga lerroraino joango dira, baina hori laburra denez, 822 metro luze bakoitzak 4 aldiz egingo dute. Eta orotara, normalean baino, 550 metro gehiago izango dituzte lanerako. Normalean, itxas 1000 bat eterdi egiten dute, 2718 metro, gaur, 3228. Minutu eta 40 segundo gehiago gutxi gora bera egin beharko dituzte, hemen Hondarribia, ohiko eskifaiarekin eta garbi ikusten dena da, Nerea Perez patroiak, aurreko astean Portugaleteko Sestaoko banderan barkatu, aritu ziren, lehenbiziko kaletik aritu ziren treneruek egin zuten bezala, erabat, estriborra pilatzen hasi dela dagoeneko. Minutu bateko lana, Oriok Arrauni bat, Hondarribia eta Donostiarra 5 segunduko atzerapenarek. Lehenbiziko irakurketa, oraindik korronteak asko tiratzen duela. Oso engainagarri dago gaur hau, Donostiarran gaur, Mikel, aldaketarik nabarmenena, nire ustez behar bada, aldaketa Erika González, berriro ere patroi, nire kontutan 2. estropada badu eta Inder Paredes lehorrean geratu dena. Hori horentzat,
hasiera behintzat ona, 2 segundo, Arraunen aurretik, liderra dira, sendotzeko eta konfiantzaz aritzeko baldintza hauetan, albiste ona hori. Bai, eta hemen Arraun Lagunaken kuadrilla, gaur berritasuna Sara Urbietak lehenbiziko estropada duela, 3. tosta baborrean, Saraika baino berriz, estribor hanketik, horre noiz edo noiz ikusi izan dugu, eta ez ditzen duke aurrera bolta duena. Eta atxedena normalean titulara den Nagore Klaramuti, hori. Diferentzia gora, Oriok Arrauni 3, Hondarribia 8, Donostiara 10 une honetan. Beno, Orion mugimendu batzuk ere bai, nabarmenena behar bada, Sandra Piñeiro, zera karri duela, hanketik eta kontrahanketik ikusi izan dugu, espalda estriborrera karri duela, Olatz Ortega gaur, hanketik, estribor aldetik, eta baborrean, Olatz Agirre Gabiria, gaur larun batean, 4. tostara karri duela. Maialena Izpuru ere bai, 5. tosta baborrean. Hondarribi eta Donostiarren artekoa ez da txantxetakoa izango, eta gaur albistea hori, 4 luze eta 3 ziaboga emakumentzat. Beti komentatzen dugu, nolako garrantzia izaten duen emakumen lehian ziabogak, gaur 3 dituzte, eta baldintzak... 3 eta 3 ere oso komprometitu. Petral Xamarrak. Ea lehenengo. Traineru bateko errentarekin hori jo. 3-0-6. Arraun Lagunak 3-0 bederatzi. Hondarribi 3. Oso ziaboga ona, Hondarribiak nire parean, 10 irten aurretik Hondarribia. Ziaboga oso azkarra nire ustez Hondarribia. 3-6 Donostiarrarentzat eta Hondarribiari 3-7 hartu dizkeote, baina maniobra ostean 2 segundu bizkorrago doa Hondarribia. Ea orain Hondarribiak, Arraun Lagunak eta hori zerbait errekuperatzen dira. Hor ikusten duguna da, begira, hori onola joan den eta Arraun ere bai estriborrera, alde neurrian haizea libratzeko, naiz eta korronte gutxiago egon. Bueno, aurrez grabatutako entrevista ere ekarriko dugu pantailetara, eta Donostiarako arraunari bat ekarriko dugu hain zuzen ere, Alaitze Olarte. Bai, estropara eremu berezia, berria, nik uste, metro gehixio daude. Eta bai, gaur ziabogak izango dira erabakigarriak nik uste. Ez, beste estropadak betzela prestatu dugu, estropa bat gehiago da azkenean, ja atzera kontaketa batian sartu gea, 6 estropa gehatze dira, eta hau da besteak bezain garrantzitsua. Bakigu zailean goala, lehia hasieratik handao, oaingo 3. postuan gaude, baino ez dakigu hor bukatuko dugun, guk estropa aro jarraituko dugu dena ematen, eta alik eta estropa da honenak iten. Donostiarra 15 segundoko atzerapenarekin ez dabil finegi, Orio kontrolpean du estropada, gogoratu gaur 4 luze eta 3 ziaboga emakumentzat, 4 segunduko errenta Oriok 4. kale horretatik, eta Hondarribia eta Donostiarraren artekoa benetan beroa da, Donostiarrak gogoratu zerkapenean 13 puntu dituela, Hondarribiak 11, playofferako ontzia izango da 4. eta bi hauen arteko burruka hau, lehia hau, uste dut oso gordina izango dela ibo. Hala ematen du, Badakigu Hondarribiak nien estropada ona egin zuen, hementxe bertan, pasaden igandean, une honetan aurretik, arrokeriari gabe, 4 segundorekin, eta beste iruditzen zait, une honetan, giroak une honetan, goxatu aldi bat edo, duela. Dudarik gabe. Ufada gogorragoarekin, atera direla, duela 5 minutu terdi, 6 minutu eskaz. Haizearen indarra momentu batzutan erdira jetxi da, eta beste batzutan erditi bera. Iruditzen zait joera behar bada hausia izan dezakeela. Bai. Marea aldaketarekin hor izaten da, begira hori orain, erabat, estriborrera, baina bestea beste, ziaboga baliza ere, nahiko are eta aldera dagoelako, eta ala sartu behar duelako. Beste datua, Mikel, zema galdu ditu Hondarribiak lehenbiziko ziabogan, 10 galduak bazituen hori horekin. Orain 11, zan nahi du, beherantz, proportzio berean ez dela galtzen ari. Nire ustez, oraindik korronteak, ikusten ez den horrek, berantz tiratzen duela. Baduela bere eragina. Kontua daz, nahi baino zati laburxeagoa duela, Hondarribiak, hori aprobetsatzeko. Gainean dituzte balizak, eta lan erditan orantxe. Gogoratu luze bakoitzak, 822 metro dituela. Gaurkoan jakina.
Hor da hori jo, 6:25. Arraun estuago sartu da, ateratzen, Bai. 3 segundora Arraun, orain Hondarribia. Amarrera. Eta oantxe dator. Donostiarra. Amaseiko atzerapenarekin. 6:35 Oriok. Arraun lagunakek 6:28. Hondarribiak 6:45. Donostiarrak 6:51. Eta maniobra ostean. Segundutxo bat zabaldu du Oriok bere errenta. Orain 2. 5 segundu. Beno Hondarribia berriro ere Portugalete aldeko bazterra bilatuz. Hor begira, ez olatu, begira, ez olatu. Olatu horiek hemen ikusten ditugun hauen arrazoia, hause da. Haizeak alde batera tiratzen duela, korronteak beste. Orain Hondarribia, Orio eta Arraun lagunakekin berriro ere kaltzen. Tarte handia, Hondarribik Donostiarrari, atzekalde horretan dagoen lehiari begira, 7 segundo, 2 traineru eder, Ibon. Ondoko kaletik, 7 segundo eta azkeneko estropa dagoetan, joera hori pixka bat ari da nagusitzen, Bai, ematen du Hondarribiak sentsazio hobeagoak eskaini dituela, azken 2 asteburu hauetan. Gipuzkoako txapelketan ere, oso ondo, bigarren. Estropada oso dotore egin zuen, itxaso errea hartan ere. Begira, nahiko ari zaigu erakusten dagoeneko 8 minutuan Ibaia. Donostiarren maniobra. Erika González, patroilanetan. Eta Orio badoa, 8:9 segundura doa diferentzia. Maniobra errepikatuta, eta zuzenean, Orio 3 traineruko errenta, Donostia Arraun lagunaken aurretik, Hondarribia 19, Donostia 27. Espero genuen, diferentzia handiak izango zirela gaur. Ikusirik estropa eremuaren egoera, Gaitzabaleko ura hauetan, eta horrela ari da gertatzen. Proportzio honetan jarraitu ezkero, behar bada, gaur baino diferentzia handiagoak, Koruña makarrik, bigarren egunean. Orduan tarte zabalarekin, irabazi zuen, Santi Zabaletak, prestatutako kuadrilak, gaur bide berean da. Bueno, eta Galiziara joan denez Ibon, gogoratu, han izango dela Espainiako txapelketa urrengo asteburuan, San Ignacio egunez Euskadiko txapelketa Hondarribian, eta urrengo asteburuan, abuztuko lehen asteburuan, Galizian izango da Meiran, baina Meira Arraun elkartearen estropada eremuan izango da leia, eta gogoratu, Euskadiko txapelketari begira, hor sartu direla Ibaika eta Zumaia, Gipuzkoako ordezkari bezala, eta hauek Eteligako bindartsuenak direla. Gaur Eteligan, Tolosaldeak irabazi du Kolindrezen, erlojupeko lanean, Ibaika bigarren, gero 3. Kaiku, 4. Deustu, 5. Izuntza eta orain arteko liderra Zumaia 6. izan da. Gero San Juan, oso segundu gutxitan ontzi asko, eta hor kaltea Zumaia rentzat izan. Bueno, hor da berriz ere hori jo. Azken ziaboga hori otarrentzat. 9:45. Ongi libratu dute. Eta Arraun 8 segundu gehiago. Arraun lagunak 10:03. Berriro Hondarribiak ere aurrekoekin diferentzia galduta. Hemen da Hondarribia. Zabaletik Nerea Perez. 22 gehiago. Errenta ona dute. 10 eta 17. Arazo gehiago Donostiarrak. Eta 10 eta 25. Donostiarrentzat harturiko denbora. Eta okerrik espada, aburrela xabaituko. Oriok 10 segundura igo du, bere errenta, 11 ere bai orain. Goazen une batez Donostiarrekin. Ahí va más, ahí va a buscar. ¡Oh! ¡Oh! ¡Arrastra! ¡Arrastra, equipo! ¡Oh! ¡Oh! Bain kanalaren erditik gato Donostiarra. Ura batez ere hortik jaizten. Ze olatu, Ze olatu handia dago. Dira. Eta hori jetxe egitela izea. Hori da. Eta zalantzaren bat edo beste izan da Miguel, eta okerrezpanago, bakoitzak ez du bere kaletik sartu. Ez, kontua zen gizonezkoek gero,
ibilbidean luze bi laburra direla, orain emakumeek egingo dituztenak, 822, baina beste bi luze 1956 metrokoak. Normalean, bakizuen 1300-ekoak izaten direla, beraz hor tartea dago, eta eragin handia, askatasunez, jokatu alizatea errentaren jabe izan ezkero, edota, helmugati pasatzerakoan, zeren hor bi referentzia gehiago sortuko dira, hiru ziaboga hoietaz aparte beste bi hoietan ea nondi pasa behar ziren, bakoitza bere kaletik, edota askatasunarekin, noski epaileen agindua jarraituz, libre. Eta libre omen dira, eta horrek, beste xarma bat ere emango dio, eta beste garrantzi bat, patroien lanari. Mugitzeko askatasuna. Begira, hor beste detalia. Uraren kolorea. Orain Orio doan hortxe, urazal urgain horretik, ispilua bezala, garbixia bezala, segituan hor, haizea harrapatuko du ontzi horrek. Hor garai batean, arrantzaleen artean eta, bista honeko marinelak oso preziatu ezin, da ez da txantxa, hain zuzen ere, horrelako xekauzea. Urrutira ikusi, tantzeman. Horrelako txantxa hori. Ez altzai ditzen, Ibon, neskentzat estropada eremua erresa ez dago, baina mutilentzat gero hor abra aldera joaten direnean eta hor zailtasun handiagoa izango dela gaur, beste estropada eremu ezberdin bat. Bai, erantxia, itxasaldetik gertuago, egongo direlako, eta han oraindik ere urak gehiago naztu daitezkelako. Orio, erraz, ongi, dotore. Zeagora berriro ere. Hor urbil, Zabaleta. Santik nahiago izan du eta nadete korronte aprobetxatu baino, haize gutxiago bilatu. Oriorentzat garaipena eta Euskotren bandera. Hor da Orio! Bai! 13-6! Hor da Orioren kalera zartuta. Arraulagunak, bai, Donostia Arraulagunak. Pantalla koskorra gaur, Bai, 13 eta 40, 14 segundo gehiago. Hemen dator Hondarribia, gaurko helburua beste puntu bat jatea Donostiarrari eta hori lortu dute, bai, 28-ra. Hondarribiak 13 eta 45. Hemen da Donostiarra, bai Donostiarra. 29 segundo gehiago, 14-0-6. Donostiarrentzat harturiko denbora hori. Eta nagusi beraz, hori jotarrak, 13 eta 26. Eunerekoak gero, zehazten direnean datuak eta bideo finisha aztertu eta gero. Haizearen abiadura bataz bestekoa, 14 kilometrokoa. Bataz besteko. Haizearen joera ipar-mendebaldekoa da, baina hemen ipar-mendebaldeko haizea sartzen denean, abratik hemen nolabait gero zuzendu egiten da. Bueno, Oriok orain 35 puntu. Donostiarrak 28. Gaurko estropada 9. Guztira 14 dira, 5 falta dira. Horrek esan nahi du, Oriotarrentzat, bigarren bukatuta ere estropada denak, falta diren guztiak, nahiko alitzatekela, liga irabazteko. Hemen eunereko eta guztiz datuak, 13, 26 eta 88 Oriorentzat. Garailarentzat, Euskotren bandera irabazi dute. Arraulagunak bigarren 13, 40 eta 88, 14 segundu gehiago, borobil. Hirugarren postuan Hondarribia, 13, 45 eta 44. Eta azkenik Donostiarrak 29 segundora, 14-06 eta 48. Eta zelkapen nagusia, hementxe da, Oriok, bandera kopurua 7 dira, jardunaldia 8 agertzen dira, baina banderak 7, Arraulagunak bat, Donostiarra eta Hondarribia atzetik. Eta bi hauen artean puntu bakarra Ibon. Joera ematen du dela Hondarribiaren aldekoa, baina bate daki. Estropadaren budanak ezberdina dira, biharkoa ere ez da txantxetakoa, exigentea da. Giro dagoen bezala. Gero, falta diren estropada hoietatik bata Hondarribian bertan da, eta beste Hondarroan, eta beste biak Zarautzen.
itxaso zabaleko estropadak izango dira horiek. Hor kontua da, hauko zulotik endu dira zuen, Mikel, azkeneko 4 estropadetatik 3 hondarribiak aurretik bukatu dela, Gipuzkoako txapelketa ere kontutan hartuta, eta badirudi, azken aldian, Kortesen treniruak goraldi bat izan duela, eta gaur ere 11 segundo sartu dizkio, hondarribiak Donostiarrari. Eta Euskotren elastikoaren zelkapenean, patroien sariari begira, Nadet Agirrek 21 puntu, Andrea Astudillo 15, Nerea Perezek 10 eta Inder Paredesek 2, eta gaur, datu bat baita ere, emateko gure ikusentzulei, Orio kontrolpean izan ditu 3 luze, baina bigarren luzean, Hondarribia, gero Arraun eta Orio. Segundo bakar batean 3, baina hortxe aldaketatxoa. Eta hori azaltzeko garbi dago. Maria Geisten eta etortzerakoan hor erdikaldetik abantaila izan duela. Eta Oriok hala ere oso gutxi galdu duela. Naiz eta bera hori aprobetxatzeko modu egokian ez izan, ezta? Zozketaren eraginez. Emaitza zaratago, arratsaldeko lehenbiziko ondorioa, hause da, oraindik, korronteak, urak, behera egiten duela, eta nire ustez, dezenteko indarrarekin. Eta 7 puntu dagoeneko, sailkapenean Orio eta Arraunen artean, oraindik 5 estropada faltan oso ongi bideratutik gora. Berdiketa ere banderako purua dela eta dana alde. Zeharo okertu beharko luke, Bai. eskifaiak eta kuadrilak eta giroak eta tenak. Halaxe da. Begira, orain behar bada, ez dakit, bai, Nadet Sararen gana joan da eta Itziar Olasa gazti patroi lanetan. Bueno, aurrera, Sara! Bai, Nadet Agirre, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, gaur... Eten eginda berriro, eten eginda hori, ea Sara eta gure teknikariak behar bezala moldatzeko baldintzak sortzen diren. Bagoaz, orain bai, konektatuta bagaude, eta bagoaz Iñaki Arostegi jaunarekin bi hitz egitera, laizter izango direlako bere emakumeak bandera jasotzeko garaian. Bueno, Iñaki, zoriona lehenik eta bengoz. Eskerrik asko. Garrantzitsua, gaur baldintzak ez ziren txantxetakoak, ematen du aitzea pixka bat jetxi dela, baina etorri garenean hau errespetua sartzeko moduko eremua izan da, ez? Eta garaipena oso garbia hasieratik. Bai, garrantzitsua, zuk esan dezuna. Ni bintzat iritsi naizenen 5 erdikaldea honea, bildurra ematezun, korrientean indarra, izia bestaldea, olatu altxatzezun. Eta, urduri jartzezea ez, eta, baina egia zan eskak hasieratik, zuk esan dezun bezala oso sendo, nusten dut irtera oso nahi indeula, geho bigarren ziagoan mantendu, eta gehortik aurrea estropa junala demora markatuz, eta oso estropa da serioa, eta oso gustora. Bueno, Euskotren bandera, eta Euskotren liga ere, eskura duzuela, ez? Esan daiteke, orain bigarren bukatuta falta diren estropadetan, hori nahikoa litzateke, badakit ez dela hori izango helburua, baina horrek ematen du lasaitasuna eta patxada, zuentzat. Bai, patxada ematen du batez ere ikustea estropadan, entreneruak ematen duen errendimenduak, pasaitugu, estropa bagoitzan gauza ezberdinak gertatu dira, eta beti ondo erantzun deu, nusten esan deten bezala, liga aurrea doan bezala taldea sendoago dagoela erakusten du, eta horrek emateko lasaitasuna batez ere. Eki, eskerrik asko eta zorionak. Dale, eskerrik asko zuei. Iñaki Arostegi jauna gurekin eta emakumeak orantxe bandera jasotzera, eta egia zan, pausu galanta eman dute gaur Oriotarrek eta okerrik espada, edo izugarrizko aldaketak ez baldin badira urrengo egunetan poltsikoan dute liga. Aldrebezkeriak galanta beharko luk, aurten Orio liga ez irabazteko gaina eruditzen zait, Santi Zabaleta egun batetik bestera, larun batetik igandera, 4, 5, 6 aldaketa egiten ari dela, eta normalean entrenatzaileek hitzordu nagusietara begira, ez dut esaten Santik hori egingo duenik, baina kuadrilla egonkortzen dute, 13, 14, 15 asko jota arraunlarirekin, eta orduan ere puntutxo bat gora egiten dutela. Hor da bandera, Euskotren bandera, zorionak, Orio Arraun elkartearen zat, Orioko emakume hauentzat,
eta herriarentzat gozatzen ari dira urten gizonekin da emakumeekin, eta beste pausu handi bat eman dute gaurko honetan. Bihar eguerdirako ere getxon ez dute estropada eremu erraza izango, metro bateko olatuak iragarrita badira, eta orduan ze gertatzen den, baina momentuz behintzat albiste horixe da, Orio gaurko garaipenarekin, pausu handia eman duela, eta zer dioten gure realizazio taldekoek unitate mugikorretik, alegintxo bat egiten dugun gutxienez testigantza txiki bat gaurko garailekin aurrera Sara. El año pasado en la misma Adeta Agirre berriro, ia entzuten dan, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, esaten ezuna lehen, ez da, gaur patrontzarako egun ona. Bueno, bai, egia da gaur ziagoa bezta baino gehien bergen ditula, baina, bueno, azten zehar jardun geha hori pixka bat hori lantzen, eta bueno, ondo jantzaigu. Eta beste bandera bat, Bai. Egia zan, posa mateo irabaztiak. Eta aldea handituz, hori da importantena baita ere, banderak ere bai, baina, claro, horrek emate dituen puntua. Bueno, eten zaigula berriro. Ukin bergen unguria, eta egia da gozatu indeula raunen, txarra zeon, azkenen kontra gorritea, baina neska gorra dira, eta estropa hona indegu. Gozatu, zorionak, eskerrik asko. Estropada bikaina, eta, bueno, zorionez, Adeta Agirreren testigantzaren mamia behintzat eskaini digu gure ikusentzulei, eta zeruan dira, momentu honetan Orioko emakume. Eta Nadet bera, pentsazazue, liderra taldea eta patroien zerkapenean ere, 21 punturekin, iaia beste horren beste, buelta emateko horri izugarrizko dantza izan beharko genuke, urrengo estropadetan ibon. Hori da, orain hauek ordea banderak arraunak altxa bai, baina dagoeneko biharko estropadarekin pentsatzen hasiko dira, Horrela behar du gainera. Larun batetik iganderako errekuperazio marginak hain laburrak direnean, estropadak oso garrantzitsu esaten dago ongi errekuperatzen. Hora raunak! Bueno, iki maniobretan bizko ribiltzen da, baina oraingo honetan... Garai batean Orioko treneruan herrite izango zuen. Horregatik. Ederki zorionak Oriotarrentzat, garaipen ederra. Hemen Ibaizabaleko uretan, Santurtzik antolatutako estropada eremua, Euskotren bandera jokoan, 9 jardunaldi jokatu dira jadanik, eta ikusi lider sendoa, lider indartsua, hori da Orio, 35 puntu ditu, eta bigarrena 7 puntu gutxiagorekin dugu Donostia Arraun Lagunak. Eta bekaldeari begira orain, indarra, burua, gorputzaldia, den hartu beharko da kontutan urrengo bost estropada hauei begira argitzeko, zein salbatuko den, zeinek eutxiko dion mailari, eta zein joango den playoffera beti gora hurbiltzeko asmotan diren aurkarien kontra. Gogoratu, momentuz, ete ligan Ibaika berriz lidertza errekuperatu du eta Zumaia dira, eta Galiziako ligan Bekos, Koruxo, txapeldun izan dira hauek Galiziako ligan, da bigarren tokian Kabo da, Kabo txapelketan 3. izan da, baina ligan bigarren tokian dugu, beraz playofferako txartelaren jabe litzateke une honetan. Bueno, irudi hauekin tartetxo bat iragarkientzat, eta berehala itzuliko gara zuzenean Santurtziko 40. ikurrina zuei eskaintzen.